Hemen berba joku bat egin dugu, ez? Gizarte ekintzailetza dago parte batetik, eta gero Latinoamerikan erabiltzen den konzeptua akzion sozial deitzen da, ez? Eta hor nahastu dugu ikastaronen muina lantzeko. Azken baten zer da, gizarteko behar izanei eta gizarte eraldaketari begira ekiten daben unibertsitatea, ez? Askotan unibertsitatea izateko bapentza asko, ikertu asko, baina gero ekin gutxiago egiten da bela, ezta? Orduan, hemen bildu dugu eragile desberdinak, dibertsuak, eta ekitean da bizanak, ezta? Pentsatu, ikertu, eta sare lanean ekiten daudenak, gizarte eraldaketari begira. Ekarri dugu zan, gonbiatutanak, dauki amankomunean diela unibertsitate komunitateko eragileak eta gizarte eragileak. Bateratzen dituzten iniziatibak. Hori dauke amankomunean, ez? Ez die akademiko kutxean edo gizarte eragileak kutxean, baizik eta hori euskartzen dabe eta bateratzen dabe. Hori dauke amankomunean. Bestela, dibertsitatea handi daukagu, dauzkagu parte hartzaileak Costa Ricatik, eta oso prozesu emankorra egin dabe, akzion sozial horren inguruan sistematizatzen dauen jakiturixa, ez bakarrik unibertsitate barruan, gizarte eragilean abe bai, eta pentsatzen unibertsitatearen funtzioa zein izan behar den, ezta? Eta Euskal Herritik ekarri eguz, bai, fakultate desberdinetako jendea, eta baita gizarte mugimendutatik datorren jendea, helburu eta metodologia eta desberdinekin, baina oso bateratuak, ez? Esaten dugunean, unibertsitate ekintzailea izan behar da bai edukitan, bai metodologietan, bai botere erlazioen aldaketan, eta helburuetan baita ere. Eta baita ere bizibilizazioan. Esan duguna da jende asko eta eragile asko dabiltzala horretan, eta errekonozimendu ofizial gutxi dagoela. Orduan, gure ikastaroak nahi dugu erakustea pilpilan dagoen zerbait da, bai irakaslegoak, ikaslegoak eta mugimendu sozialek bateratzen duten deiadar badala, eskakizun badala eta amets badala, eta horri indarra eman nahi dutzugu ikastonetatik. Bueno, hemen positiboa eta negatiboa dela esan behar dugu, ezta? Gu gainera, mausetik ez gara unibertsitateako eragileak, orduan, askatasun gehiagokin ez da geinkea, ez da. Ikusten dugune da barruen irakasle asko dauzela, ikasle asko dauzela, eragile asko dauzela honetan oso konprometituta, baina askotan bakarra da handia dagoela eta errekurso gutxikin, ez da, militantzia punto handi batekin. Baina beste batetik estruktura aldetik eta hitzez igual bai, baina falta da benetako errekonozimendu bat, bai merito aldetik, bai kurrikulum aldetik, eta ekonomikoki baita be, eta bestelako bultzada bat faltako litzake, ez da. Baina, ikusten dugu aukera asko dauzela, oportunidade asko sortzen direla mendik aurrera, bat ez hori, Bolognatik ere eskatzen alako impacto sozial hori begiratzea, eta hori benetan ahalbidetu beharko litzateke, ez bakarrik unibertsitate enpresen arteko erlazio hori sustatuz, orain arte ulertzen den bezala, baitxe be gizarte eragileekin eta batez be ikuspegi inklusibo batetik eta ekitatibo batetik egiten den elkarlanekin. Azkenean, gure ikastaro ikusten dugu elkarlan puntu edo elkarlan gune bezala, ez da bakarrik ponentziak ematea, ikastaroa ere ezin da izan horizontala edo vertikala, hemen denok daukagu zer ikasi eta zer erakutsi, orduan hasiera baten izan da bakoitzak bere esperientzia kontatu, baina oin tailerretan lan egingo dugu, eta ikusko dugu ze ekarpen behar diez, behar izan dauden, jan dugu zen gai guzti honetan, eta espezifikoki komunikazio eta plataforma eta elkarlan plataformen inguruan ere lan egingo dugu, eta gero akzio planen inguruan bai. Hau guk ja aurretik bageneukan sospetxa hau, baina konfirmatzen ari da, eta unibertsitateako eragileak eta gizarte eragileak bateratzea beharrezkoa dela garbi daukagu, baina horrek ez du esan nahi hori erraz egiten danik ez. Lan egiteko era berri bada, botere erlazioak aldatzen dira, errekonozimenduak ere, bakoitzak egiten duen errekonozimenduak aitortu behar dira, eta hori epe luzerako lan bada. Eta horri
eman nahi diogu bultzada hemendik, eta uste dut horre ongo dela gure ikastaroaren muina. Artikulazioa, elkarlana eta eraldaketa kolektibo bat lortzea unibertsitate komunitatearen inguruan. UEU gombidatu genuen erakontziente baten, bai? Mausetik egin dugu udako ikastaro bat 2015-etik, ez guk, konpromeso daukagu egiten dugun lana gutxienez udako ikastaro bat ana euskaraz egiteko. Baina falta zen, UEU espazioa eta gunea izateaz gain, protagonista izatea ere bai, ez? Ikusten genuen, lan egiten gauden hildo honetan, helburu eta kezka eta antzerakotasun asko daudela. Orduan, horregatik bildu dugu gure prozesura, ez bakarrik ematen digun espazio eta aukeragatik, baizik eta berak sustatzen dituen prozesuenatik baitari.